Gonzalo, pero vaya, me cayó porque no. Konturatu naiz, orain dela asko ez dugula elkar ikusten. Eta pentsatu dut, agian, ideia ona izango litzatekeela berriz ere elkartu eta batera jarri. Zer iruditzen, Klin? Ia, ni joango naiz, baina bakarrik janari ona badago, Badakizue sukaldari kritikoa nazela eta... Klin? Jo, nik ez dakit joango nazen. Ze ez nazo ondo sentitzen. Ta gainera, zenbat pertsona joango gara? Ez dut birusik hartu nahi, Klin? Ego lasoi Marena, ni banoa, baina hemen ez dago birusik. Klin? Ai, benetan, Nuria, beti txantzetan, ze pelma. Ea, ni behungo naz. Klin? Nik ez daki joango naizen, duda dekodaz. Bueno, beste momentu baten esango dizuen. Klin? Ai, neskak, eskerrik asko bidapenagatik, baina nik ezingo dut joan. Ez naiz gai, zen nire bikoteak utzi egin nau. Nik ez dakit zela ingo nabe nire mutil lagunik gabe. Bueno, ni banoa, Klin? Bueno, azizari eiateluen arteko dramekin, probaneskakin gazkoz bebeto jugatzen. Nahi zuen inazi, nahi zuen laga... bueno, ni behungo nago, Klin? Azkenean, joango naiz. Klin? Ni ere, Klin? Bale ba, perfecto. Orduan, aste artean 7:00 nire etxean. Klin? Ai, neskak, nork esango zuen 10 urte geroago berriz hemen elkartuko ginela. Bai, lagun bikainak ginen garaia. Nostalgia hotxa, ez da? Poste naiz denak etorri zaretelako. Iraganari aurre egiteko garaia zen. Iragana berriz ere gogoratzea? Bueno, oroitzapen apur batzuekin nahikoa izango da.
Lasai, ez dugu gauza itxusirik aterako, ez da? Bueno, bitxia da berriro hemen egotea, ez da? Gure unibertsitate garaiak gogorarazten dit. Bueno, eta gogoratu nahi ez dituan gauzak ere bai. Denok ditugu gogoratu nahi ez ditugun gauzak. Hori da bizitza. Bueno, baina ez dezagun dramatizatu, ona ondo pasatzeko etorri gara, ez da? Ondo pasatzera? Nik esango nuke, egia esateko momentu aproposa dela. Egia, interesgarria dirudi, baina zertaz ari zara. Duela 10 urte gertatutakoa zari naiz. Isabelen kontua zari naiz. Ez da beharrezkoa hori ateratzea. Orain dela asko gertatu zen. Orain dela asko? Orduan, zergatik hasten zara dardarka kontua zintzen dugun bakoitzean? Txio! Aski da! Ez gara animalia, ez zen nahitak egindako zerbait izan. Ez dugu ezer lortuko gure artean errua botatzen. Nahi gabe? Bai zera, izerritan zegoela eta izoztuta geratu zela ikusi genuen deno. Baina lasai, nahi gabe izan zan. Ez genekien ura aniotza zegoen. Ez genekien ezin izango zela ura. Edo zineken mozaben hori, proba zen, besterik ez. Besterik ez? Orduan, zergaitik ezkutatu zenuten dena? Zergaitik jarraitu zenuten aurrera zuen bizitzekin? Ezer gertatu zen izbalitz moduan. Baina, orain zertan ari zara. Egia aurpegira begiratzeko zuen unea iritsi da. Antonia, zer da guztia? Ez zaituzte eta faltzera bakarreko bera. Gertatutakoari aurre egiteko zaudeten. Dagoeneko badakigu Isabel hil egin zela. Gure errua izan zen! Hil egin zen? Segure zaude? Ezin da izan. Zuk, hil egon barko zenuke. Ba ez dago hilda. Eta dena niri esker. Gau hartan, Isabel laguntzera itzuli nintzen. Zuek zineten liderrak ez da? Eta orain? Akatz bat izan zen ez genekien. Oso ondo zen egiten zerrari zineten egin. Baina ez zitzaizuen azoka. 10 urte ezkutatzen. Errugabeak izango bazineten bezala. Baina gaur, egiari aurre egiteko unea iritsi da. Denek jakingo dute zer egitzen dute. Eta edaria poseituta zegoen. Bigarren batxillerra dator con Bernardaren espetxea. Esto es, le dice a Juan. Juan, hombre, no hagas tus necesidades en el baño. Y dice, pero ¿qué más da? Si lo hace todo el mundo, hombre, pero no en el Leroy Merlin. Y lo que me ahorra el psicólogo, estoy hablando. Hablando de caca. Es un tema que normalmente no se habla. No. Mira, está
Anda, ¿qué te has pesado? ¿Antes y después? No. Báscula. Y esto es lo que os iba a contar. Ahora mismo, 150 euros me acabo de ahorrar. Yo no soy tonto, voy a llamar. 2 por 1, pero es que... Dicho lo cual, ni hasi nintzen, zugan ni. Hor hasi izan nire bidaia. 18 edizio eta lehenengoko edizioa Olaia gazin nauen. Gero esan dozte bideo batean agertuko nazela. Miedo me da porque todo el mundo tiene un pasado. El de Melody y los gorilas, todo el mundo lo sabe. Eta nirea, un angelote que lo vais a ver, maravilloso. Beak gauzea zan, zer dan zugan ni. Adibidez mitzako zintzen, Kriston aukerea lan egiteko nire gaur egungo lanean, kamaran aurrean. Nahiko erretasune publikoki lan egiteko. Baina ez bakarrik telebizio munduen. Bebai, erretasune mototzu, edo ziretutan, kanal publiko egiteko lan. Adibidez, dependienta, porque nos aguantan. Eso es así. ¿Por qué? Por ejemplo, vamos a una cafetería. ¿Qué hacemos? ¿Me pones un café con leche, por favor, pero con sacarina? Ahora, el bollo de mantequilla, bien que te lo vas a comer. Sacarina. No, una Coca-Cola cero, pero me pones ese donut. Y de repente ya entramos con bebidas vegetales. Cuidado que se nos está yendo la mano. Que ya la camarera o el camarero no lo sabe que si soja, avena. Ahora de arroz, de almendra, de coco. A ver, un café con leche simple, no pasa nada más. Y eso que yo bebo de soja. ¿A qué venía esto? Me están echando, ¿verdad? Yo creo que me están echando. ¡Presa, señor Rachan! ¡Lasai! Si yo aquí... En serio os digo que me estoy ahorrando muchísimo dinero, ¿eh? Don't worry. Sausina prest zeuek abisau. Ah, bai! Bueno, bai. Bigarren Gatxierra, Bernardaren espetxea. Disfrutu.